Ongetorri Miluzera, promozio aski. Osondo? Ze giroa hemen, Publikoa, nabari da. Hemen, Euskal Telebistan, hemen, Miluzen. Euskal Telebistan, konkretuki, Miluze izeneko saio honetan, konkretuki, plato honetan, nabari dut, lehenbiziko txalo zaparra da entzun da, izan da zaparra da ona, kresal kutsu hartu diot, ondarrutar kutsu ere bai, horrekin bakarrik, txalo bero batzu egazteko, esango nuke, elementu hori alde izan da, iazki, gaur saio hona ingo dugu. ETV-en aldekoa izango da gaurko saioa ere. Datozela gure gonbidatuak pasa barrura, mesedez. Uxata Larraiz, Guillermotak gai. Garazi, era jugatz. Ondo? Uxata Larraiz, gabon zer moduz? Osondo. Osondo. Bai. Bueno, finala jokatzeko premiaz ere bai. Baita ere, Edo? baita ere. Bai, ez da, zen Miluzek eragin ditzaken emozioen artean. Hori da. Bereziki, Bai. kilima horiek, zakua, hortxe dago. Azkeneko bisokatira bitan, hortxe. Gogorra joan dira, Bai. Ikusgarriak, bestalde, eta gu pozik noski, baina ezakit estutzeko estrategiaren bat edo Bueno, planteatu duzuen zerbait? Hobe ez esatea, ez? Kao, noski, kartak ageria baino hobe ezkutuan. DBH-en eta batxilergoan irakasleanetan, bosgarrena, gaurko alegia, 950 € pilatuta. Lana etxera eramaten duzuek? Alegia, etxean ere aritu behar izaten duzue irakasleanetan, diot? Aritu behar izaten dugu, bai. Eta ze mailatakoak dira, hor etxeko ikasle horiek edo? Indiarrekuak ez dakit. Enaizari etxeko lanak zuzentzeaz eta, ari naiz etxean ere eziketa lanetan, eta... Noski. Zeman urte dituzte? Niriak oso zarria. Ba, 24 eta 7. Bueno. Bi gizon. Bai, ja gizona dira. A ber. Ados, usoa? Nerea gixona, oaindik. Bale. 11 urte. 11 urte ditu. DBH bat, da hori? LH6. LH6, bueno, hortxe, transizio faserretan. Bai. Eta? Ondo, Miluze zalea. Bai? Bai. 11 urterekin, Bai. Izena? Arri. Tipo onaterako hori, Bai. 11 urterekin. Larraitz, zureak berriz, nola dira? Eta ere ona etortzeko zain, amak noiz jungo, gero beraiek bueltan, eta hor daukeu hortxe pikia, ia zeinek egionei. Lekuko hartuko dute? Ia ba. Polita litzateke, ze egia da harri, aritzen dela etxetik aplikazioarekin, gurekin bat egin eta bar. Oso, no, gainontzean orduan, etxeko lanak ere, bai, Eskolatik etxera, zuzenketa lanak, ze fin gure Miluzeak. Animo, bikote? Ongi etorri, eta bai, harri musu berezi bat emongo dugu. Oi, Errekaitz, ze moduz? Osondo. Osondo, ez ari ongo osondo? Lau saio eta 2.000 € irabazita? Bai. Ekaitz, hemen planak dirua. Zenbat planak alakoak ziren? Bai. Ezakiaz planen bat atera dan? Egia zen, ez dut uste espero genukan horren beste ematea, eta bainekan... Aurreko arpegian nabaritu zen, Bai. Lehenbiziko urrezko galdera uraz zutenean, izango da. Honekin... Bueno, sorpresa. Oso kontentu. Oier, zer zein, osoie, kuadrillarekin zer seguro? Bai, seguro, afarin behartuko gaitu, elkarten... Ondo, behartuta izango da, eta gero... Oso gusta. Ez dakit bizon artien eskapadatxuren bat edo lekuren batera edo? Oain planteatzen hasi beharko geha, oain dikan planteatu gabe, baina... Edo aurreztu, bai. Ekaitz, arazo hori izango genuenik, diru gehiagei. Ea, oain dikan gehiago daukaun, eta arazo hondi Ea, arazoak handitzen dira, noski kasunetan. Bueno, hier, ikusentzunezko komunikazioa ikasten, zan genuen, nahiz eta bombardino eta txaranka kontuan eta ipatu ditugun. Ze musik ikusten da barrutik? Telebistata? Politia, bero, kasu honetan hemen, baina ez politia eta interesgarria da ikusteko nola egite dituzuen gauzak. Pentsatuta daukazu, zeuk telebista ingozun irratia gustatu, igual idatzizkue? Graduazio aurretik telebista asko gustatzen zitzaiten, graduazio eta justo Tolosaldeko Atariako irratin kolaboratzaile bezala hasi naiz, eta irratia asko gustatu. Harrapatu zaitu. Eta bigarren mailan telebista eman dugu eta asko gustatu zaite bai, orduan... Orduan atiek zabalik. Aukeratu egin behar da, edo bat edo beste, biak egitea ez da posible. Ez da posible. Ez, ondo. Ekaitz, medikuntza, esan dugu, zen bakarren mailan? Oain bigarren mailan, no? Bigarren mailan, bale. Eta, hor gabiltza. Dondino hor dau. Bai, espezialitatea oraindik ere erabakitzek, ez da? Hortan gabiltza, hortan gabiltza. Kardiologia ezakipa, ze odola bihotzean sortzen bada eta bar. Bai. Matologia zen, kasuretan. Etxen herrieta potentea mango jotela. Bai. Baina egite duten nahi eta estrategiak. Noski, eta aurrezko galdera eta asmatu, eta beste bat ere bai. Ondo ari dira. Oi, Errekaitz, iagozatzen duen gaur be asko. Bai. Dongi etorri, opo zuek.
Bikote berria gurean, Garazi eta Jukatz. Gabon, zer moduz? Ondo, gogotxu. Gogotxu, hori da behar duguna, noski. Nik esaterako, uste dut lehenbiziko zauzkatu dudala Jukatz izena? Bai, normalen gaizkia oskatze jate. Eta? Ondo, Bueno. hemen denak ondo. Ze ondo, eta zesate izute ba? Jugatz, edo. Egia ni itxosi. Antxon izan da, umetan ere entzun behar izan ditugu. Ilaskizuk ere, segurenik, Bai. dena dela. Hau zure etxea da, Jugatz. Hemen Bai. seguru sentituko zara, noski. Ze ondo. Baita zu ere Garazi, Izen normalagoa izan da ere. Nondi gatoz? Legazpidik. Legazpi dizu? Zizurkildik. Eta bat egin dugu, non? Karreran, bai. Ados, zer ikasten ari gara? Gizarte langintza. Gizarte langintza. Gasteizen. Gasteizen ari zarete? Bai. Eta pixukideak ere bagara? Ez. Ez, ados. Ez. Bueno, ja ez gaudean bizitzen, Ja, laugarren urtea. Joan etorrian, Bueno, Bai, astelenetan. Astean behin bakarrik? Bai, beste Praktikak. praktikak. Ados, esaten nuen, nik bestela jode nola aldatu den MM plangintza. Nik Irunen gurutze gorrin. Aha, Nik datorren urtean ditut praktikak. bale, ados. Ondo. Eta gustora? Bai, ondo. Miluz ezaleak zuek ere, nork ekarri du nor, edo nola izan da? Bueno, pixkan nahaztut da, baina garaztik eman zuen. Bai. Bai, lehen urratxa berak eman du. Bai. Oso ondo. Bai. Eta urratx hori eman da gero, amaierar arte iritsi eta zakua irabaziko bagenu, ze asmo horrekin? Ba, nik bidaiatu Ados? eta... Nora badakizu? A ber, nire ametsa Argentina iristea da. Noski, bikain. Baina ez dut uste, Zer? igual, Lortuko duzunik? bai. Bueno, igual Miluzeri eskerrez, baina ametsak betetzeko daude. Etorkizun Miluzek urrun lagunduko baten, du. etorkizun urrun baten igual bai. Seguro. Ados? Eta bestela, ba, aurrezten saiau. Aha. Ala Jugatz? gutxirez. Nik gertuko jafari bat patu. Zema dira gertukoak hori beti da datu Asko. garrantzitsua. Bai, Gehiegi. Ze sortea zurea, bueno, kasu honetan ez dakit zer esan, baina. Vale, Baina, afari bat. bueno, eta bestea gorde eta... Aurreztu, pasatu ere eta bai. bar. Oso ondo. Aurrera doan herria, Miluzek esker ere. Ondo pasa, ongi etorri. Bai, ba. Eskerrik asko. Asko, bikote, zorte on. Etortzierren. Eta ondo entzun, Miluzako zakudan, Jo. 3.000 jokoan. Noski ba. Aurreztu. Aurreztu. Kresala aipatu da, indarra, ze txaloak. Apa, ondarru! Eskerrik asko bartzatik! Marrutarrak! Zora, Harri? Jugatz, bazterok aukeratu zer nahi zui egin, zeuek? Guk, Ikusi fotokumeak. bakusi, fotokumeak? Fotokumeak. Fotokumeak. Tribuaren berro, fotokumeak zeuentzat, uso eta larraitzeri, Zea, tribuaren berbak. tribuaren berbak eta ikusi makusi, oierretekai. Zora, Harri? Ba, lanerakota, bat ere arazorik ez daukagu noski, tribuekin ere jolas egiteko, usoa larraitz. Eta ziko gara lanean noski. Ia ba, denbora usoa, lan egin. Izerdia eman. Ikain, lokartu, Betazalak astundu. jan. Urdaia berotu. Zora, Harri? Beldurtu, Eitzala sartu. oso no. Hil, Hautsak batu. lan egin, Izerdia eman, lokartu, betazalak astundu, jan, urdaila berotu, beldurtu, itzala sartu, ia ba, hil, hemengoaz egin, ondo. Zahartu, hautsak batu, lan egin, Izerdia eman. lokartu, Betazalak astundu. jan, Urdaia berotu. beldurtu, Itzala sartu. bai, hil, Hemengoaz egin. bueno, Zahartu biletan jarri, bai. Horita da, zahartu ez du egin, Beldurtu itzala sartu, Ui, sentitu dut hori, Beldurtu gabe, noski. bost, 50 Oso ondo. ondo. Hautsak batu borrokatu zelako. Borrokatu, hautsak batu borrokatu. Oie, errekaitz, ikusi makusi, batetik sortzira gaur adi, begiak ondo zabaldu, asa, ziazerbak, kuia, azenarioa, orburua, tomatea, hilarrak, porrua. Tomatea, oier, 6, kuia, 3, azenarioa, 4, porrua, 8, asa, 7, ziazerbak, 2, hilarrak, 5, orburua, 5, tomatea, 3, kuia, 3, azenarioa, 4, porrua, 8, asa, 1, ziazerbak, 2,
Ilarrak. 7. Orburua. 5. Tomatea. 6. Hau batzuek. Ondo! Ikuste ekaitz kalkuluak egiten olari zen. Dena gustokoak? Agertu diren guztiak? Bai, egia esan bai. Prueba ez. Prueba ez. Froga. Ja, bueno, eta ze ondo egin dugun alere, 1 puntu, bikote. Eskerra, pa? Eta. Garazita jugatz. Txirritatxo. Ari da, bereak ematen noski, turismo ereduarekin eta turismo ereduekin oroar nahiko kritikoa beti, alere gonbidatu nahi izan du turista jendea Euskal Herria bizitatzera. Ederra dalako. Bai ba. Bai, eredua. Eredu jasangarria. Hori da, eredua da Mihi Luzerena. Bale, listo. Baita turismoa egiterakoan ere, saldu ezagun Euskal Herria beraz turismoari begira, eta hementxe hitzak eta oinak. Guazen, famatu dira... Toki. Garazi. Gaztelugatxe. Gaztelugatxe. Zumaia eta... Bardeak. Politak dira gure... Basoak. Eta ondartza... Xumeak. Herri batzuen plaza... Ederrak. Hirietako... Kaleak. Amaikatxoko topa... Ditzake. Hemen... Bidaia zaleak. Do. Ondo? Do. Zagite, ondartza xumeak ote diren? Bai. Ondartza... Ondartza luzea. Luzeak. Zazpi, hirurogeita hamar puntuak, ondo. Eta jogatzek dio, niri guztan ez ditu ondartza xumeak. Dena dela, Uxo Larraitz, azera xumea, ondo dago, erakustaldi egiteko zuen espezialitatea. Imintzioak. Bai, ez da. Arte lokua, mesedez. Oier eta ekaitz bestaldean. Lehenbiziko errondara. Eta... Demora. Txoria, usoa, oioa, txita. Loroa. Ai, kolibria. Ez. Amona mantangorria. Ez. Bitxoa. Moskitoa, listorra, erlea. Erlauntza. Bai, oso ondo. Itxasoa. Itxasoa. Arraina. Bai. Globo arraina. Ez. Bixigua. Oso ona, bixigua. Arbitroa eta futbol jokalaria. Futbol jokalaria arbitroa jaserretzen. Bai. Oso ondo. Larraitz, ez ara zarretuko gainera zu. Larraitz. Altuan esan, danak entzun dezu. Bai, ez da? Bai, genio bizia bazu? Bai, Zer kasarrea arrazten zaitu, Larraitz? Bueno, ez da asko behar, Ez, Ez. Oba, hemen ez duzu bat ere genio txarrik eta atera, diot? Bueno, gordeitxet. Orain saiatu nahi dut. Eta zer arazten. Lehertu da, ella, saiatuko nahi ze saioan zehar. Hirurogeita puntu, oso ondo. Eberreta ekaitz, beste beste? Hartu lekua, mesedez, garrazita jugatz. Bikote, bota lasai, Ados? Ba, demora. Arrauna, bandera. Ikurriña. Bai. Bandera astindu. Bandera frantzigan. Ura. Arrauna. Lurra, urdina. Itxasoa. Urdina. Gorria, ikurriña. Bai, Ikurriña astin. pues ez. Bandera horria, esan duzu, Bale. Jan. Iru. Bat bi iru. Bat. Lehenengo platera. Gosaria. Gosaria. Bai, ez ondo, Joseria. Gurutza. Judo. Tatuajea. Enfermero, ameikua. Bia sartu. Bai. Odolatea. Erizaina. Bai. Erizaina, zertan? Odolateatzen. Ba, bai. Sendatzen. Bai. Bueno. Emoten zu, oskerrize. Ez? Ez nori bez? Ez. Ez nori bez? Gustatu ere ez, Gustatu ere ez, Baina, ez da horrela, bueno, aparteko atzeraka traumarik ez listo. dagoat. Gustatu zait, ekaitzek nola egin duen pazienterena eta aldi berean oierri esan dio ez jarri hemen, mesede. Praktikak egin arrazi dizkio oierri. Oso ondo. Danak, hirurogeina! Zer Oso ondo. Nintziak eta aritu gara, intxeatzen? Bueno, ez. Ez. Ba, oso ondo pasako dugu, seguru. Hartuleko mesez. Seguro, bai. Usata Larraiz bestaldean. Eta... Animo, asaretu gabe, Ados, Larraiz? Ados. Ia ba. Demora.
Dantzaria, bailarina, baleta. Ikusi, Ikusi, Ai! Hori. Zu bakarrik, Ai, markatu. Pasa, jogat. Anestesista, operazioa, apendizitisa, anestesia. Ez. Anestesista. Anestesia. Ez. Moztu, sukaldaria. Baratzan, zer mozten dezula, barazkiak moztu. porruak, tipula zatitu, ez. Azenari jua, ez. Jateko prestatzen naizea. Horrela zer jaten da. Eta horrela zer jaten da, barazki, ez dakit, barazkia... Hirugarrena. Umiak putzuan saltoka. Bai, oso ondo. Vale. Ia. Operatu intzaitxue. Nor da? Operazioa. Gaixoa. Ez, zirujaua. Zirujaua, eta? Eta? Jateko? Pipak, matxa, fruta. Patata frijituak. Patata frijituak. Ni patata frijitua ikusita igual joko nuke zuzenean poltsakoetara. Bai. Garazik erabaki du etxean egingo dituela. Baratzetik jaso. Denbora daukaguta, ze kristo. Ondo. Ba, 240 puntu. Eroglifikoak. Eroglifikoaren barri, badakozu? Niko, sekula ez. Inoiz bez ez da. Zurekin dauka berak... Bai, berdin zaizu. Ni galdetu itxadotelakon. Komunikazio bidea da, zue bion artekoa. Ez, nigaz ez dako. Ni galdetzen dut. Dos. Nik ez du galdetzen hori. Zu bezu galdetzen. Uso alarraitz. Bueno. Ia, erogliori mimo batzuk. Eroglifikoek asmatuta. Lehenengoa denpara. Horrelako pertsonekin. Hasi. Argi ibili. Bale. Argia, akenduta argi, eta bili, argi, bili. Zondo? Doela raitz. Zein zara, harritu ez? Ez, posik, no? Ena basarretzeko plantan da. Txiko, igual. Bigarren eroglifikoa denpara. Urez bete zaigu. Mingaina. Ez. Zer da bekue? Resaka dauka, ez? Bale, euskeraz? Biharamuna... Bestera batera? Bixamunaga... Bestera batera? Bestondoa... Ez? Laburra? Ez zaigu... Sotoa... Nora? Gara... Ajea. Gara ajea. Esan ditugu ia beste guztiak, biharamuna, bixamuna, bestondoa. Zer mauzko ajeak izan dituzte zuek? Aspaldi ez ditut euki. Ez, Jose ondo. Bueno, esan nahi du noski parrandarik eta... Bai, eze ondo, zezentxaziona. Parrandazale gara... Izan zarete, parrandazaleak? Noski. Bai, eta? Bixamonak? Bueno. Eramangarriak? Bai. Oso ondo. Eroglifikoak ere bai. Bai. 50 puntu. Bai, ondo. Nik izan ditut oso onak, Nik onak bai. Hain onak izate ditut, berriz ere parranda egiten. Bai, no, pestakote problemarik, bai... Oie errekaitz, bai, batzutan. Bueno, nola ibiltzen. Batzutan, kanpaie... Kaitz, medikoari galdetuko diegu, zer da ona, ajea... Ura eta ura, edan behar da. Bai, Ura eta ura? Bezperan edo... Bitan. Bezperan, alkohol gutxio eta ur gehiago, areta aje gutxio. Zuk egite duzu hori? Saiatzen naiz. Txorizo turdei azpiketa gazta bimbo bat? Gosaltzeko zondo sartzea, baina ez du berezik launtzen. Beharko dur pixka bat horrek ere. Ondo. Oier, ekaitz, lehenengo eroglifikoa, denpora. Kolore guztiak dira politak. Batez... Horia. Batez ere. Bai. Bai! Bat hori ez eginda dago, bat ez erre egiten dugu, erre bat kenduta, batez ere. Txapo, Oso ondo. Ondo. Txapo. Lerto. Bigarren eroglifikoa denpora. Leku hotza da. Urrea, aurre, no. Aurresia, arresia. Ez? Egin ere iketa? Urrea alderantziz. Urrea, errusia. Bai! Vale. Urrea kenduta, erru alderantziz irakurtzen dugu espiloan, eta sia. Ondo. Oier, mesez, zuk bueltan ekaitzi txapo esan zuk ere? Txapo ekaitzi. Oso ondo, en puntu. Biak ere. Ondo. Oso. Garazillo bat, eroglifiko batzuk. Gogoz, asmatuko dituzuen. Seguro. Espero. Lehenengoa, zuek, denpora. Itxasontzitik joan da.
Kainabera. Ez? Ka? Ankla. Arraina. Bale, zein? Arraina. Zein? Zer da arrainoi? Kata... Ze arrain? Atuna. Ez? Piraña. Bai? Ka, piraña, erre hori gaitzik aldatzen du, ordezkatzen dugu kapitaina. Bai. Lastima. Pirañak. Atuna galak hortzik ez da? Ez da. Saldu izango. Esango nuke, Erne, ez dakit. Bigarrena, ez dakit. Denpora. Bidaian bizi genuen. Dosi. Nola daude? Alderantziz. Bale. Odisean. Ah! Donota alderantziz, od. Sinota alderantziz, iz, od, iz, ea. Odisea. Esan da? Garazi ari zen beste planoren batean edo. Nola, alderantziz esan nahi dute. Pentagramakin nahi zonda moldatzen, orduan. Bueno, denetik behar da, Talde lana. Biti bat, berrita gar kontu ondo. Pentagramekin eta oso ondo moldatzen da gure publikoa. Entzun bestela, Miluzeko eskuaren deiadar. Abonarru! Aurrera! Miluzeko eskuo! Ados. Iritsi da, deiadarra. Enbata itxurarekin edo. Ondo, Uxoa, larraitz. Ea, komoina lortzen dugun ba. Atrebea dira hartan, Eskerrak bertigorik ez dudan. Ez etxarra bertigue, Bai? Nor bidali du adimentxuk kartzelara? Jon Olivares, Telmo Irureta, Kika Monariz edo Ramon Agirre. Kike Amonarriz. Adimentxuk, mesedez, Kike askatu, Bai, ze sexy Bai. preso. Kike gaizkile kontuz, Gaizkike, Bokala? Aurrera, entzun. Kike honi artefaktuan analizitxo bat, Ilaski. Bai, Eskertuko nuke, Vale. Bueno, nola du izena, entzun berri dugun Jose Luanaiak taldearen abestiak. Chebechita fresquita, pierdo la cabeza, vasito de chebecha, edo bota ona chebecha. Pierdo la cabeza. La cabeza. Bota una chebecha. Ondo. Epa! Ondo legoke, Ilaski, zu Jose Luanaiak elgarrizetazen, ze adierazi nahi izan zenuten, esaldi honekin, ez da? Bota la chebecharekin. Bokala? Bueno, aurrera, ez da? Hirugarren errondara. Ze koloretakoa izaten da 8 zenbakidun bilarbola? Gorria, horia, beltza, urdina. Gorria. Beltza. Bai. Ezkarazaleak. Bai, baino, ez da fijatzen. Bueno. Bokala? Oier, ekaitz? Eskerrak bertoi horik ez dudan. Askatu? Bale. Egan noa eta ezin dut begiratu. Ez, junintzai, barkatu. Junintzaizu. Lasai. Saiatu gara. Uso garraitz, entzun hau. Aha. Ona, zenbat adiz, entzun dugu, apatxe hitza. 6 aldiz. 6 aldiz? Uste baiet. Nik 6 kontatu ditut bai. Orduan 12 aldiz, du? Apate, bai. 12. Kaitz, makiabelo, Bokala? Bixi beti, Eta bain bakit. Bain ja bai. Eskerrak bertigorik ez dudan. Ja bakit. Egan noa eta ezin dut lurreratu. Bai. Horrek bai daukazen zuko jo. Horrek bai. Komo dina, hori erretak aiten zat.
Oierrekaitz, edertasi gara, komodina eskuratzen, ia segona be eskuratzen duzuen. Bigarren eskuak dio, hau kolore festa. Ze liburu ez da, Arantxa Urreta Bizkaiarena. Zergatik Panpox, bihotz handiegia, kuaderno gorria, azken etxea. Azken etxea. Bat osona da. Garazi jugat? Bihotz handiegia. Eiderrena. Okala? A. Entzun hau, Oierrekaitz. Banorekin baten entzun dugu Bryan Adams, kanadiarra kanta honetan, Karol G, Becky G, Melanie B, Melanie C, Mel B, Mel C. Melanie B. Ez, Melanie C. Mel C. Osondo. Oso polita besti hau. Bai. Gero entzungo dut. Itxera bidean. Bai, politxera. Okala? E. Mel zer da? Eta Oierrekaitz, aurrera. Txinatar egutegiaren arabera, ze animaliaren urtea 2025. Ostra, sugea. Egurrezko sugea, edo. Bai, gero dauz, egurrezkoek ura, elementuak bai, eta... sua, eta sugea da jakituriaren, eta bai. zientzia, eta oso ondo dau, ondo dau. Oierrekaitz, Bokala? I. Entzun... Adimentxu, bertxio batekin. Urrengoa, bai. Maite bipok maite gure goztenak landu iztokatzen dizidanean Zer izkutatzen duen izkindanean ikusten uzten orduan azten baina izizkutuko Gure bazterrak. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean Bokala? Zaiak ere, dorazken erronda? Etxona? Pertsona. Bai, ez, txon. Bai, oida. Asan. Arrosa koloretsua badu, pertsona alaia da. Bako zerbait? Ai. Ese badaukagu ja. Ai, karo. Venga, azken erronda. Zein da bitxisuaz sopa hotzaren osagei nagusia? Porrua, kuiatxoa, zer baleka? Bitxi, ez. Porrua, zongo nizuken. Bai. Oso goxoa bitxizua. Bakizu? Eta azken mogala? O. Arropa. Ah, karo, vale. Bai, oso hori dago hitza. Arropa koloretsua badu, pertsona alaia da. Bai. Hoi bai, ezta? Arropa, bai, arropa, bai. Bigarren komodina. Garazi eta jugat. Ikusi dugu, zer egin beharra dagoen. Egin ezagun orain. Bai. Erabaki azkarra izatea nahi baduzu. Ze herrik ditu biztanle gutxien? Mungiak, Larrabetzuk, Lemoak edo Usansolok? Usansolo. Larrabetzu. Herri ederra, Bai. Da girona. Bokala? A. Garazi jugat, entzun? Zer garazi da jugat? Zaiginean abertzaintzan galdera. Zer estali dugu? Entzun. Nola bihotza da. Ondo? Bokala? E. Aurrera. Ze koloretako elastikoa dute Saski Baskonia taldeko jokalariek? Morea eta horia, gorria eta urdina, berdea eta zuria, beltza eta horia. Gorria eta urdina. Oso ondo. Beste bokal bat? U. Erabaki azkarra izatea nahi baduzu. Nikolan? Aurrera, za? Entzun? Ze kantu, azten da horrela. Under Pressure,
The show must go on. I want to break free, edo we are the champions. I want to break free. I want to break Free! Okala? Azken errondara? Edo probatu, Ez dakigu. Ba, azken errondara, orduan. Nola du izena Pinotxoren aitak? Gepetto, aukerak entzun. Vale, arkau. Gargamel, Darth Vader edo Joe Aitona. Joe Aitona izango da igual. Gepetto. Bai, seguru, Bai. Bai, horixe. Gepetto. Okala? Zein falta, bai. Erabaki azkarra izatea nahi baduzu. Ez eman bi aukera, baino gehiago. Bai, ez da. Bai. Komodina! Eta markara joak adi, 250 puntu. Usor dara raitzek, Oierrekaitz, 272 komodin, 380 eta komodina garaztek eta jogatzek. Lehenengo erronda. Uso alarraitz, zebek azeita. Atzetik sare barik, Bai. Ausarte, Bazarete. Berde motak dira. Berde motak dira. Pistatxoa, okrea, txartreusa, oliba, petrolio berdea, zertzeta, oraila, gardinga, Coventry, esmeralda argia, berde irlandarra. Pistatxoa. Berde argia, bai. Esmeralda argia. Arriak, ematen dio izena. Oliba. Berde ilun leuna. Irlandarra, berde irlandarra. Oiko berdea. Begia. Petrolio berdea. Beltzerantz hurbiltzen dago. Gardinga. Berde urdinkara. Coventry. Ingalaterrako hiri baten izena dago. Bai. Oierrekaitz? Bai, komodin. Komodin bat eroliko dugu. Claro, de bakaren. Bai, etxan nagian. Komodinik onena erabiltzeko. Garazi jogatz? Beste. Guk bestea ibiliko dugu. Komodina. Horretarako dago eta. Zertzeta berdeari esker, 250 puntu markada joan. Bigarren erronda, Oier, Ekaitz. Busturialdeko herriak dira. Gizaburuaga, Sukarrieta, Ea, Bermio, Forua, Bedia, Gernika, Lumo, Kortez Zubi, Elantxobe, Fruiz, Morga. Gernika Lumo. Ondo. Bermeo. Miluzeko aurkezle bat bertan jaio zen. Ripolitxaurik. Bo. Kortez Zubi. Oso ondo. Forua. Gernike ondon duen. Garazi jogatz? Ea. Edo ie, bai. Ie, erto. Sukarrieta. Urdaibain. Morga. Herri txikia, bai. Erto. Garazi jogatz? Elantxobe. Lantzobe. Edo puntu. Hemen autobusa buelta gazta. Goizen. Hori. Herrire ezin da sartu eta goizen ematen du buelta. Ba, garazi jogatz, hau pastuek, 3. errondan, zauek hasita. Bustana daukate. Vale. Stitch, Boiak, Horseman, Doraemon, Grinch, Potxokiak, Pikachu, Freezer, Chihuahua, Snoopy, Garfield, Scooby-Doo. Scooby-Doo. Zakurra, buztan eta guzti, bai. Garfield. Garfield, bai, bai. Laranja kolorekoa. Pikachu. Pika. Txibista formakoa, Ekaitz. Grinch. Ez dauka. Bueno, ez dauka. Snoopy. Zan zuria, bai. Doraemon. Borobil gorria, bai. Buzan kosmikoa. Potxokiak.
Praken atzetik bai hor aterata. BoJack Horseman. Oitzaldia da. Bai, bai, baina ez dauka guztanik ez. Oso, Larraitz. Freezer. Dragoi bolako pertsonaia. Guztan duna, bai. Eta orain, Stitch edo Ez da izenan bakoitza. Bai, txihuaka da, lagra gasalazia zenekoa. Bota, aukera bat. Stitch. Stitch. Lilo eta Stitch. Bai. Oso ondo. Ez da 50 puntu. Eta ez dira nahikoak izango. Laren puntu osoak eta Larraitzek, Laren da 70 oierrek eta Gaitzek, Garazilugak 6. Eta erdi txantxatan, azarretuko azkenean disgustu guk hartu. Uxoa eta Larraitz, bosgarren eta azkena txalo ero bat mesedez. Ze dikote ona, benetan, ze polita, batetik, Larraitz, berriz ere buelta egitea erabak izana. Eta ze bideo ona, oparoa, ondu duzuen, bosgarren saio honetan, denera bederatzen da 50 euro pilatuta. Ze sentsazio, Larraitz? Oso ona. Bai, eta hori, nik animatzen jente dana ona etortzera, ez dala esperientzia ondo pasatzea bakarrikan, oso guztua, bai. Enun uste, gai izango nintzen eta postin ditu. Pentsa? Lanak oso fina egin da. Oso ondo, pozpozik. Aje gutxi. Bai. Bueno, Aje eta... Irabazi dugun sari horrekin, aje bat sortzeko aukera, igual. Eta etxean oski harri jarraituko du fin. Dudai gabe. Eta Larraitzen etxeko bi gizonek ardezatela lekuko. Horrelako jende gehiago behar dugu. Bai, ez dakizu guretzat, ze plazer dan. Zuelako miluziek, zuelako neskak, zuelako ganorazko. Lehiakideak izatie. Eskerrik asko. Agurtu ditugu da, Uxo eta Larraitz diotzekoak, bosaiotan, ez arrasta utzi duten, oso fin. Tolosarrak ere ondo? Errekaitz? Eskertu neke nieke behaiei zeharrera indiguten, iritsi ginenetik, lehiakide zain pertsona onak izan dira. Usten? Uxo eta Larraitzi. Nabaritu egiten da hori, Garazi dugu zuek pozik. Oso. Eta amaira alde hortan? Taula bat eta beste bat eta. Indehunakin. Pozik? Oso. Erne ere bai, Orain sokatira dator. Taula guztiak asmatutan oski puntuak ere gehiago dituzue, beraz. Tolosarrak erantzuten lehenak, hartu leku bat guazen sokatirara. Denbora. Nork zuzendu zuen 2023ko Priscilla filma? Paso. Sofia Coppolak. Zenbat minutu daude 4 ordutan? 240. Zuzen. Zein da berria egunkariko zuzendaria? Paso. Amagoia Mujika. Ze elementu kimiko aurki dezakegu termometroetan? Merkurioa. Merkurioa. Ze aktorek gorpuzu zuen Terminator? Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger, bai. Ze esan nahi du italierazko maiale hitzak? Maia. Txerria esan nahi du. Ze animalia ageri da Valencia futbol taldearen armarrian? Leoia. Saguzarra. Ze estatutan dago Quebec hiria? Kanada. Oso ondo. Zein kirol disiplinatan da ezaguna Mikel Linazi Soro? Txirrindularitza. Eskaladan. Zein euskal lurraldean dago Saturraran hondartza? Gipuzkoan. Bai? Ze siglek adierazten dute euskaraz nazioarteko diru funtsa? NDI. ND, F. Zoofobia baduzu, zer diozu beldurra? Animaliei. Animaliei. Ze urtarotan ospatzen dira Andoaingo Santa Cruz jaiak? Udazkenian. Udaberrian. Zein animaliak egiten du bekereke berria estilo liburuaren arabera? Ardiak. Hauntzak. Zein musika taldetako abesaria da Unai Madariaga? Paso. Ez, ze urtetan hasi zen lehen mundu gerra? 1914, bai. Zer herrialdetan hil zuten Ernesto Che Guevara? Kuba. Bolivian. Zenbat da? 18, gehi, 13. 31. Ondo? Ze kiroletan aritzegatik da ezaguna Magnus Carlsen? Boxeoa. Shakean aritzegatik. Zein telesaietan ateratzen da Shizuka Minamoto? Doraemon. Ze esan nahi du txinerazko xie hitzak? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ze urtetan iritsi zen Kristobal Kolon Ameriketara? 1990. 400. Zein euskal hiriburutan dago Azkuna zentroa? Bilbon. Bilbon dago.
eta apurtzuet, kaitzoier, bai, apurtzuet galdute. Bueno, zer moduz? Oso ondo. Bueno, Finalik ezin? Hau utzi barko jo, bai. Bai, eta aurreari ere atxeden hartzen utzi. Bai. Eta gure veteranoen lekuan, urreko Hartuko milizetik dugu, aurrera, hartuko dugu, bai. Oier Arrera honak itxen zeborain, Zaituko Alpazue, Garazia da joatz! Miluzera gaur iritsi? Eta finalera arte? Ez genuen uste. Ez, Eta etxeko gerez. Benetan? Nire aitona eta mona bintzat ez. Aritzen dira? Gauero? Egunero. Miluzerekin batekina? Izenak, mesez. Marikaron eta Iñaki. Marikaron eta Iñaki. Bueno, musu bana, Baina benetan, aitona amonek esan zituen, zuk ez zara deritxiko. Ez, amona pixkat nerviosa, ni baino nerviosago. Ja, igual piztu kandelaren bat. Zer? Kandelaren bat piztu igual zortean amateko eta amonak egite dituztela horrelakoak. Zer. Eta kasua. Jogat zuri etxean ere esan dizute? Ez que nik familiko iztiet esan, sorpresa. Bueno, amak dakita, amonai gaur zan diot. Ja, uste dut orain badakitela, noski. Bai, jakin. Ikusten ari direnerako. Ze sorpresa, agurtu etxekoak, ez da? Bai, musu bat. Hapa. Musu bat eta jazakua emango bagenie? Afari bat. Aha. Afari hori finantzatzeko gaur, miluzeko zakuan, jokoan. 3.400 euro! Zondo! Izan du publikoak ere zer ikusia, seguruenik, Bai. Zue finalera arte egindako bidean. Oso ondo, Haupa ondarru, Apa! Onenak! Ondarruko izteituzu! Ondo! Etxeko ideialdia gurekin bat egiteko, Euskal Herri dana batuko gara une honetan, eurek aplikazioarekin eta gu finalarekin. Garzeilu bat, bideo-joko zaliek? Bai, bueno, segun nungok. Bueno, Zein edo? Bueno, playeko jokuk Ados. manejat ditut pixkat. Eta bestela mai jokok eta zine zaliek? Bueno, gehiago igual. Bitu edo bat edo beste? Bien artean bat. Oida. Galdera gustartu egingo dugu. Garazeilu bat, sorte honon, bideo-joko batean oinarritutako film edo telesailak dira. Denbora. Arcane, bai edo ez? Bai. Minority Report? Spy Kids? Hau bai. Ready Player One? Fallout? Bai. Goseiokoak? Ez. Los Juegos del Hambre ez? Silent Hill? John Wick? The Last of Us? Bai. Jumanji? Aita, zegit. Ziegak eta erentzuleak? Bai. Egiaztatu egingo dugu? Bostakatx. A ver. Zein kintzitu. Hau ondan. Hau ondo dago. Ah, pues ez da. Bueno, bale, bazpare. Txango goita. Hau, Ez deko. Jumanji. Bai. Pelikula bat dago eta jokuare... Ah, bai. Ah, pues ez dakit. Bideojoko ez dakit, bueno. Venga, guazen kentzea hau barrua. Dale. Eta... Haure, bai, barrua. Eta batean. A ver. Ostole. Bostakatx? A ver, hain zite da. Hau ze da. Ez dakit zer dena. Bueno, zein gatatu ditugu hemendikan. Oiken du? Ja, baina alberrik denak entzen. Venga. Oi, venga, mandan. Hau. Eta... Hau bai. Hau, bai. Ez dakit zein da nahi. Venga. Venga, bale, azkena da, no? Oso! Bostakatx. Vale, eske... Ja, por logika, dena jakin barko benitu. Jumanji? Dale, vale, jarri. Mai jokua badago. Eta gose jokoak ez dago. Ez, Nahi bazu jarri. Ez, da igual do. Bestela, da igual. Eta, bueno, bai, eta... Ja. Ja, vale. A ver, zaite deun. Garazeilu bat, urrezko galdera. Vale. Zuzendari berak, zuzendu ditu bi, denbora. Jumanji eta The Last of Us. Bagarri gai. Zemuz? Gaizki. Galduta, erabat. Goseiokoak, goserik ez da? Ez. Goserik ez daukagu. Ez, oin ez. Jokoaren gozea bai, miluzu noski. Bai.
Gozaiokoak bakigu zer dan? Pelikula. Ez dago bideojoko batean oinarrituta. Zuzena da? Susan Collinsen nobeletan oinarrituta baizik. The Last of Us, bai esko ere muan, bai? Bai, izen bereko bideojokoan oinarritutako telesaila. Post-apokaliptikoa. John Wick, ez esko ere muan. Ez da bideo joko baten oinarritutakoa, Derek Kolstad gidoigileak idatzitako filma baita. Jumanji zer da? Mai jokoa bintzat ustetua daola eta pelikulare bai. Baina ez dakit, bideo joko iba da edo ez. Bai eskoan utzi dugu, zuzena da? Hortxakatz, sorta, bai, handia. Jumanji Chris Van Allsburgen kontakizunean oinarritutako filma da. Bideojokotan oinarritutakoak, Arcane, League of Legendsen oinarritua, Fallout, izen bereko bideojoko frankizian oinarritua, eta Silent Hill, izen bereko bideojokoan oinarritua hau ere, hortik aurrerako guztia bestelako idazalanetan. Oinarrituak, bueno. Saiatu beha. Aiatuta nahiko hain dugu. 150 euro. Bai, bada. Miluz amaitu da bokadillo bat sagardo freskoarekin hartzeko moduen. 1000 euro, asko zabeto. Hortarako urrezko galdera asmatu beharko genuke. Zuzendari berak zuzendu ditu, 2. Ez da nada jokua, pelikula bai. Badakigu? Pelikula bai. Nortzuk diren? Bai. Bueno. Pelikula bai, zuzendarik ez. Oiga. Steven Spielberg da. Nahi dugun zuzendaria. Izena bai. The Last of Us eta Jumanji zuzena da? Txez. Hortxe, aukera! Lasabiko telebiziko zaioa izan baita. Garazi zaioak, finala jokatu gogu. 150 euro poltsikoratu ere bai. Urreman gehiago, apazuek, animo! Eskerrik asko etxeko agu matxitxe ama itxe eranak. Buskan bioak, eskerrik asko!